asko daramatza erasotzen. Bere oraingo kontsultan zein Laudion lehen zuen beste kontsulta batean ere guk dakigula. Duela 15 urte baino gehiagoko erasoak salatu dira. Hau destapatu zen egunetik, duela 2 aste, ia 15 eraso salatu izan dira Laudion. Eta salatu duten gehienek antzeko erasoak bizi izan dituzten beste hainbat ezagutzen dituztela aipatu dute. Horrek egoeraren dimentsioa norainokoa izan daitekeen imaginatzera eramaten gaitu. Gure kalkulen arabera ehundaka eraso izan direla suposatu dezakegu. Impunitate osoz eta inolako disimulorik gabe eragindakoa. Baina beste askotan gertatzen den bezala, ez dirudi salaketa horiek erasotzaile honen bizitzan inolako eragina izan dutenik. Edo behintzat ez dute inolako muga errealik suposatu bere lana garatzen jarraitu ahal izateko. Eta hortaz guk ezagutu izan ditugun erasoak eragiten jarraitu ahal izateko. Herriko espazio anitzetan jasaten ditugu erasoak egunerokotasunean, tabernetan, kirol klubetan, bilera pribatu zein instituzionaletan, eskoletan, etxean, eta kasu gehienetan, fisio honen kasuan bezala, herrian ezaguna izaten den kontua da, sekretua botez deitzen dugun hori, baina ez ahaztu. Denok baldin badakigu, orduan ez da sekretu bat. Hitz egiteko prest zaudetenentzat eta egoera honen dimentsioa azaleratzen laguntzeko helburuarekin, salaketa bi bide zabalik daudela gogoratzen dizuegu. Mezu zuzena bidali dezakezu Instagram bidez, Denuntziaz Euskal Herria kontura zein mugimendu feministaren kontura, edo modu guztiz anonimoan egin nahi baduzuen mugimendu feministak formulario bat du zabalik. labur.eus/ez-isildu. Ahoa zabaltzen dugun egunean, herriak zu hartuko duelako. Gora borroka transfeminista!